Airebideen buxaduran normalean arnasbidean dagoen gorputz arraro batek oxigenoa biriketara iristea eragozten du. Hau bi motatakoa izan daiteke, osatu gabea edo osatua, eta hauek bereizteko modurik egokiena eztulari edota besoen posizioari erreparatzea izango da. Buxadura osatu gabea denean, pertsona laguntzari gabe arnasa hartzeko gai da, nahiz eta arnasa hartzeko zailtasunak dituen. Horrelakoetan, eztula egitera animatu behar dugu, bizkarrean kolperik eman gabe. Buxadura osoa denean aldiz, pertsonak ezin du arnasik hartu, eta eskuak lepora eramaten ditu, horixe baita asfixiarako zeinu unibertsala. Pertsona kontziente dagoenean, eskapulen edo omoplatoen artean 5 aldiz kolpatuko dugu. Eta jarraian Heimlich maniobra egiten hasiko gara. Horretarako pertsonaren atzean kokatuko gara, gure eskuekin pertsona hori inguratuaz. Ukabil bat itxiko dugu eta beste eskuarekin ukabila helduko dugu. Zilborraren eta esternoiaren artean 5 aldiz kolpatuko dugu, barrura eta gora. Jarraian ziklo hau 3 aldiz errepikatuko dugu. Kontuan izan esku hartzea goiztiarra ez bada, pertsona hori kontzientzia galtzera iritsi daitekela eta horrelakoetan bihotz biriketako berpizteari ekin beharko diogula. Haurren kasuan protokoloa berdina izango da, baina haur hori buruz bera kokatuko dugu.